eskertu nahiko nioke Eusko Jaurlaritzari alde batetik urtero Getxoko komiki eta mangaren saloia errealitate baten izateko ematen digun diru laguntzagaitik eta babesagaitik eta laguntzagaitik, eta beste aldetik orain ematen digun aukera paregabea Fikomikean egoteko eta presentzia honen bitartez nolabait gure saloiaren errealitatea ere jakinarazteko azken batean Europa mailan referentea den topagune honetan, ezta? Guretzako, Getxorentzako oso importantea da bertan egotea, esandakoagatik, baina baita ere nolabait presentzia honen bitartez nolabait rekonozimendu garbi bat azaltzen delako azken batean azken 9 urtetan egindako lanari nolabait. 9 urte daramagu nolabait binetaren genero bultzatzen Getxon. Nik uste dut gaur egunean Getxoko saloi, komiki eta manga saloia referente bat bihurtu dela bai Euskal Herri maila bai estatu mailan. Eta nolabait gonbidapen honen bitartez nik uste dut nolabait indar gehiago ematen digutela aurrera joateko eta generoen aldeko apostua sendotzeko eta indartzeko, ezta? Eta alde horretatik beraz eskertu nahi genioke Jaurlaritzari emandako aukeragaitik eta berriz azpimarratzea binetaren generoen aldeko gure apostu garbia, sormenaren irudimenaren eta azken batean gaztea den genero honen aldeko apostu garbia aurrera jarraituko dugu eta nolabait ekimen hauen bitartez indar gehiago hartzen dugu, ezta?